Honek amenatzen deko usen ondakin industrial guztiek desagertu ingo diez, eta lurrek, kontaminita dauzen lurrek, ze hamen enpresak eta egon diez, eta kontaminita dauzen akorre garbitu eta trateu ingo diez. Eta oso importanti dana, guretzako da, lurra espizien dauen, hamen Iberrien dauen akuiferoa garbitu ingo da. Ure garbitu ingo die, eta lokatzak eta dauzen txarrikeri guztiek garbitu ingo diez. Berez, proiektu honek ekarko dauen trazino ekonomikoa eta merkataritzari, hostaleritzari ingo dutzien mesedies aparte, honek ekarko deu urbanizeu ingo dela inguru guztize eta trazino moduen bermatuko dozkule garapen bat eikie iber guztizena.